Nafarroako parlamentuko atalondo honetan ikusiko dugun euskara ibiltaria. Euskaltzaindia 80. hamarkadan martxan jarri zuen euskararen herrizkeren atlasa egitasmotik sortutako erakusketa bat da. Euskaltzaindiak, esandako moduan, 80. hamarkadan erabaki zuen atlas linguistiko bat sortzea, euskararen gaineko atlas linguistiko bat sortzea, eta bere helburua da, gainontzeko hizkuntzen atlas linguistikoen helburua den moduan, hizkuntzak transmisioz bizi iraun duen eremu osoan zer nolako formak hartzen dituen erakustea. Horretarako, 80. hamarkadan, 84. urtean markinan egin ziren dialektologia jardunaldietan euskaltzaindiak erabaki hori hartu zuen, 86. urtean lantaldea sortuta zegoen, eta 87. urtean dagoeneko grabaketekin hasi zen euskaltzaindia 92. urtera arte. Aurretik lan bat prestatu beharra zegoen, grabaketekin hasi aurretik lan bat egin beharra zegoen, eta lantaldeak egin behar zuena zen euskararen eremu osoan ordezkaritza bat aukeratu behar zuen. Hau da, zein herritan egingo ziren, lekukoak aurkitu behar ziren, grabaketa nola egingo ziren, eta hortik gaur egun ikusi daitezkeen 145 herrietako emaitzak. 145 herri hautatu ziren euskararen eremu osoan, Nafarroan 27 herri aukeratu ziren guztira, eta horietan hori aukeratu bezain laster berrimailak aurkitu behar ziren. Berrimailak aurkitu behar ziren eta kontutan izanik helburua herriko euskararen laginak jasotzea zela, herrietan bizi izan diren pertsona nagusiak izaten ziren berrimailen profila betetzen zutenak, hau da garai bateko bizimodua ezagutu zutenak, euskara propioa mantendu zutenak eta beren euskalkiaren ezagutza maila altua zutenak. 320 lekuko baino gehiago izan genituen eta 320 lekuko horiekin orduetako grabaketak egin ziren. Izan ere, lekuko horiei galdekizun bat aplikatzen zitzaien, hau da galderak egiten zitzaizkien, hizkuntzaren gaineko galderak ziren. Galde sorta bat prestatu zuen lantaldeak, 2000 galderatik gorako galde sorta bat prestatu zuen, eta bertan, atlas linguistiko bat denean, hizkuntzaren alor desberdina lantzen ziren, hau da, lexikoa lantzen zen, hitzak galdetzen ziren, morfologia galdetzen zen, hau da, esaldien estruktura galdetzen zen, deklinabideari buruzko galderak egiten ziren, ahoskerari buruzko galderak ere egiten ziren, eta ikusten dugun moduan, guztira 2000 galderatik gorako galdekizun bat prestatu zen. Etxerik etxe joaten zen lantaldeko kide bakoitza, herrietako berrimailekin, orduetako grabaketak egin ziren, eta erakusketa honen helburuetariko bat hori da. Hau da, urteetan zehar euskaltzaindiak eta lantaldeak jaso duen jakintza hori, herri jakintza hori berriro ere herriari itzultzea. Modu landuan, hau da, korpus landu batetik eratorritako produktua hemen ikusi daitekeena, baina helburua herriari itzultzea da, informazioa herriari itzultzea. Urte luzez jardun izan zuten, 87. urtetik 92. urtera arte jardun izan zuten lantaldeeko kideek grabaketak egiten, eta fase desberdinak egon ziren. Fase desberdin hau zeintzu ziren? Alde batetik esan dugu grabaketen aurretiko fasea zegoela, hau da, galdeketak aukeratu, bigarren fasea nolabait esateko izan zen grabazio lana egitea, baina esan dugun moduan, 30 urte luze daramatza euskaltzaindiak egitasmo honekin. Horrek esan nahi du teknologia aldetik ere aurrera pausuak egon zirela, eta garai batean erabiltzen ziren metodologiak gaur egun aldatuz joan direla. Horren testigantzak ere ikusiko ditu parlamentura datorrenak, izan ere erakusmailetan erakusten ditugu urte luzez erabili izan ditugun lantresnak. Aipatutako moduan, lehenengo urratzen manostan grabaketak egiten ziren eta ondoren korpusa sortu behar zen. Hau da, grabazio horietatik jasotako informazioa nola edo ala modu antolatu batean jarri behar zen. Atlas linguistikoa den heinean, bere oinarrizko materialak mapak dira. Baina mapa batean euskarak zer nolako formak hartzen dituen erakustea bada helburua, jakin behar dugu mapa hori nola interpretatu behar dugun. Hau da, mapak zein informazio eskaintzen digun jakin behar dugu. Kasu honetan, adibide batekin ulertzen da errazen, baina ikusiko dugu mapan bertan herri bakoitzeko erantzun bat, 2 edo 3 ere jaso daitezkeela. Kasu honetan, Ferrar aditzari dagokion mapa daukagu, eta Ferrar aditzari dagokion mapa honetan ikusten da euskararen eremuan Ferrar galdetu denean, kasurik nagusienetan
bai Gipuzkoan, bai Nafarroa mendebaldean eta bai Bizkaiko zatirik handienean itxi erantzuna jaso dela. Hor ikusten dugu, mapan herri bakoitzari dagokion poligonoa hori kolorez jasotzen dela, adibidez Gipuzkoan, baita Nafarroako ekialdean, horrek esan nahi du, zerrenda ikusten badugu, hori koloreak itxiri egiten diola erreferentzia. Zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du galdetzaileak, hau da, inkestagileak berrimaileari zerrar nola esaten duen galdetu dionean kasu horretan, berak itxi erantzun duela lehenengo erantzun modura. Kasu aldatu egiten da, Nafarroa beherera baldin bagoaz adibidez. Nafarroa beherean, hemen berde kolorez agertzen zaigu. Horrek esan nahi du, inkestagileak galdetu dionean zerrar nola esaten duen, berak etxi erantzun duela, berde kolorea zerrendan etxiri erreferentzia egiten diolako. Etzi bai, baina gainean zeharmarra batzuk agertzen zaizkio. Horrek esan nahi du, berrimaileak berak etzi erantzun ostean esan duela, baina beste forma bat ere erabiltzen dugu. Kasu honetan, zerratu forma. Hau da, bigarren erantzun bat eman du, eta hori zeharmarren bidez adierazten da. Eta azkenik, hirugarren erantzun bat ere jaso daiteke, kasu honetan, proposamen bat. Bizkaira salto egiten badugu, ikusten dugu, hainbat herritan puntuak agertzen direla. Kolore, arrosa edo moratu koloreko puntuak agertzen direla. Kasu honetan, lehenengo erantzuna batzutan itxi izan da, hori koloreagaitik, beste batzutan isi, urdin koloreagaitik. Baina, puntua agertzen da, eta puntua agertzen zaigu more kolorez, sarraturekin. Kasu honetan, lehenengo erantzuna isi edo itxi esan da, baina inkestagileak berrimaileari proposatu egin dio ea sarratu forma ezagutzen duen, eta honek onartu egin du, bai, sarratu ere erabiltzen dugu, eta esaldi batean erabili dio, erakusteko benetan ezagutzen duela. Beraz, mapa berean, herri berean, hiru erantzuna agertu daitezke. Lehenengoa, herriari dagokion eremua adierazten den kolorearekin adierazten dena, bigarrena zeharmarrekin adierazten dena, eta hirugarrena proposamena puntuarekin adierazten dena. Beko aldean, ikusten ditugu inkestagilearen oharrak, hau da mapa ulertzeko ikertzaileak egin dituen oharrak, mapa errazago ulertzeko, eta beste aldean aurkituko ditugu kasu batzuetan lekukoen berrimaileen oharrak ere oso bitxiak izaten dira eta argigarriak mapa ulertzerako orduan baita ere. Atlasa ulertzeko formarik eta errazena eta atlasak eskaintzen dituen bitxikeriak ikusteko formarik egokiena adibideetara jotzea da eta mapa desberdinak ikustea. Horretarako badira oso ulerterrezak diren adibide batzuk eta horietako bat hemen ikusten dugu. Gaztelerazko erizo, gazteleraz erizo deitzen den ugaztun txikiari erreferentzia egiten dion mapa daukagu. Kasu honetan, euskararen eremuan ikusten dugu erizo galdetu dela eta euskarak hartzen duen eremuan hiru forma nagusitzen direla adierazten digun mapak, hiru kolore desberdinekin agertzen direlako multzoak. Alde batetik, ikusten dugu bizkaierak hartzen duen eremuan, hau da Bizkaia eta Gipuzkoako mendebaldean, nola kirikolatz agertzen den edo kirikino edo kirikizo forma agertzen den. Erdialdean, hau da Gipuzkoan eta Nafarroa mendebaldean, triku forma gailentzen da. Eta Nafarroa ekialdean eta iparraldean sagarroi. Horrek esan nahi du, hiru multzo horietan banatu daitezkeela, baina bakoitzak ere baditu bere berezitasunak. Izan ere, kirikizo edo kirikino eta triku badirudi erinazius, latineko erinazius formatik datorrela. Hau da, erinaziusek esaten da gaztelerazko que tiene espinas, esaten da, hau da, pintxoak dituena. Argi dago, kirikolatzak edo trikuak pintxo horiek badituela. Baina ez hori bakarrik, bizkaieraren kasuan, hau da, Gipuzkoaraino heltzen den bizkaieraren kasuan, kirikino forma hori adjektibo batekin indartu ere egiten da. Hau da, kirikino latz edo kirikolatz forma. Hau da, latz adjektiboa gehitzen zaio beti ere, trikuak duen edo sagarroiak duen takto edo sentsazioa gaitik. Eta gero Nafarroan gaientzen den, batez ere ekialdean gaientzen den eta iparraldean gaientzen den sagarroi forma daukagu. Sagarroi forma aztertzen baldin badugu,
bere barnean dagoena badirudi sagar hitza izan daitekeela. Europako literatur tradizioa begiratzen badugu, sarri askotan esaten da sagarroiak sagarrak gustoko dituela. Eta ez hori bakarrik, esaten da baita ere sagarrak hartzen dituela lepoan bere ume txikiei jaten emoteko. Beraz, badirudi hortik tiraka sagarroiren atzean egon daitekeena sagar dela, baina aztertzen badugu sagarroiren atzean ez dago sagarritza. Ez dakigu sagarra gustoko dituen ala ez, baina sagarroiren barnuan dagoena da sag aurrizkia. Sag aurrizkia euskarak erabiltzen du animalia txiki eta itsusiak adierazteko. Hor ditugu adibidez, sator, hasierako sag horrekin, sagu, sagusar, satandere, beraz hor aurrizki bat dago. Hala eta guztiz ere, Europako tradizio literarioak badu bere pisua, izan ere, bretoieraz ere animalia oneri sagarra jaten dituen animalia deitzen zaio. Hala eta guztiz ere, euskaraz frogatuta gelditu da sag aurrizkia dela aurrean dagoena. Beste mapa bitxi eta aipagarrietariko bat gaztelerazko ranari dagokiona da. Rana aipatzen dugu izan ere sapo galdetu izan bagenu euskararen eremu handienean edo zabalenean maileguak jasoko genituen, sapoa, apoa jasoko genituen, gaztelerazko sapotik datozenak. Baina rana galdetu ezkero bitxikeria handi bat agertzen zaigu. Izan ere, euskararen lurraldea zati edo talde nagusi bitan banatzen zaigu. Alde batetik, Bizkaieraren eremuan ugarizo forma legoke, bere aldaera guztiekin, ugarizo, ugerizo, ugelatzu, ugaso, atzean dagoena litzateke ugarizo forma, eta gainontzeko lurraldea, Nafarroan berezitasun bat aipatuz, baina gainontzeko lurraldean igel forma jasotzen da. Nafarroan berezitasun bat esan dugu, izan ere, ikusten dugu Nafarroa erdialdean bastan inguruetan baita ere, setel eta negal forma jaso direla. Badirudi, setel eta negal formak azaleko gaixotasun batekin lotura izan dezaketeela eta gaixotasun hori izendatzeko erabiltzen direla. Orduan, hor atera daitekeen lotura da igelak berak duen azal bereziari erreferentzia bat egiteko formak direla. Baina hemen aipatu behar dena, mapa honetan aipatu behar dena da, ugarizo eta igel formaren atzean dagoen antzekotasuna. Gainetik begiratu ezkero edo lehenbiziko begibiztara datorkiguna, alde batetik ugarizo da bestetik igel, fonetikoki ez dira, hau da, soinuari dagokionez ez dira antzekoak. Baina zer gertatzen da sakontasunean begiratzen badugu, igelek zer egiten dute? Guretan, igeri egiten dute. Orduan, badirudi igel forma igeritik datorrela. Eta guk esaten baldin badugu, ugarizo ere jatorri berekoa da, galdera da, baina non egon daiteke igeri. Bizkaierak i bokalez hasten diren hitzak u bihurtzen ditu. Hiriburu, adibidez, bizkaierak uriburu esaten du, ile, ule esaten du, ipuin, upin esaten du bizkaierak, eta igeri egin, uger egin. Beraz, ugarizoren atzean uger egin dagoela dirudi. Hau da, igelen atzean igeri egin eta ugarizorenean uger egin. Beraz, naiz eta hasiera batean oso desberdinak iruditu forma biak, sakontasunean adiz berdina egon daitekeela aipatu daiteke. Beraz, hor ikusten dugu gure hizkuntzak erakusten digun beste berezitasunetariko bat. Mapa guztiak ez dira hainbat forma jasotzen dituztenak, badira forma batuagoak ere. Horren adibide dugu, liebre. Gaztelerazko liebre galdetu denean, hona hemen mapa. Oso garbi agertzen zaigu forma bakar bat erabiltzen dela euskalki guztietan eta herri hizkera guztietan. Eta hori da, erbi bere aldaerekin. Erbe edota erbi. Badira berezitasunak, oksitanieratik datozen lepe eta lepere formak, baina ikusten da forma bakar bat nagusitzen dela. Beraz, atlasean bai aldaera ugari agertzen dira, baina kasu batzuk badira forma bakarrak erakusten dutenak. Tipikoetariko bat atlasa azaltzerako kasuan,
pulgari dagokiona da. Izan ere, mapan oso argi ikusten dira hiru eremu nagusi daudela, hau da, euskarak hiru forma erabiltzen dituela gaztelerazko pulga izendatzeko, eta hor ere badira bitxikeria. Izan ere, Bizkaiko kasuan eta Bizkairaren kasuan ardi forma jaso da, ikusten da mapan herrialdean arkakoso edo arkakuso forma gailentzen dela, Nafarroako mendebalderaino sartzen dena, eta gero Nafarroa ekialdean eta iparraldean kukuso edota kukuso Zuberoako kasuan. Bueno, hemen aipagarria da Bizkaieraren kasuan agertzen den ardi. Izan ere, ardi guztiok ulertzen dugu artilea eta esnea ematen dituen ugaztunari erreferentzia egiteko, gaztelerazko obejari erreferentzia egiteko forma da euskarazko ardi. Baina Bizkaieraren kasuan pulga esateko ere hori erabiltzen da. Eta sarri askotan galdetzen da, eta bizkaitarren nola esaten diote gaztelerazko obejari, baita ere ardi deitzen zaio. Orduan, kontestuaren arabera bereizten dira pulga edota obejari buruz ari diren. Baina aipatu behar da, Nafarroako eta iparraldeko forma kukuso ere. Kukuso eta ardi, hau da, alde batean eta bestean, eta erdian geratzen zaigu arkakuso. Esaten da eta mapa honetan argi erakusten da, ardi eta kukuso forma sarragoak direla. Eta evidentea da, zergaitik izan ere arkakuso hitz elkartu bat da, hitz konposatu bat da. Kasu honetan, ardi eta kukusoren konposaketatik dator arkakuso. Hitz konposatuen estruktura formala ederto betetzen du forma honek, izan ere, ardia zaintzen dituena ardi gehi zain, hartzain den moduan edo idi gehi zain hitzain den moduan, kasu honetan ardi eta kukusotik arkakuso forma sortu delako.